bizi baza eta euskaraz badakizu, benetan dela zakit. Begiratu eta zure ikus ditzakezun gauzetako asko ikusiko ez bazenitu bezala, dioteak ditugunok betaurrek hori gabe gaudenean bezala, esan edut, gauza pila bat galtzen dituzu, euskaraz dira, pila bat. Eta mota askotakoa gainera. Badelako, hor, dabilen kode bat, ez? Norbaitek adibidez, musika entzuko ez balu bezala, ez? Irrati entzuten ari da, eta baten abestia jartzen ez du ezer entzuten. Olako zerbait. Eta benetan aukera dezakezu, bizitzan ez jasotzea hor dabilen zerbait, ez? Baina esango nuke gainera atzerritik hona etorri eta euskara ikasi duten gehienek horretik ikasten dutela. Badakitelako, ez badakite, zerbait galtzen dutela.